Gaueko 11 puntu puntuan, bat eta bi irabazi dio Realak Getaferi. Coliseum futbol zelaian Getafen lehen mailako 19. jardunaldiko norgehiagoka izan da gaurkoa, eta Pellegrino Mataratzok bere lehen garaipena eskuratu du Realeko aulkian. Gogora ezagun aurreko jardunaldian, batetik Raioren aurka berdindu zuela Getafek bana eta Realak ere bana berdindu zuela Atletico Madrilen aurka, beraz bi taldeak garaipen premian zeuden gaurko honetarako, eta hori ikusita Jose Bordalasek eta Pellegrino Mataratzok honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Jose Bordalasen aldetik utzune asko zituen, Alicanteko entrenatzaileak 4-5-1 sistemarekin irten da, David Soria izan da atepean, kapitaina, atzealdean lauko lerroan Femeniak jokatu du eskuinaldetik, Diego Ricok ezkerraldetik, Juan Iglesias eta Niomi izan dira atzealdearen erdialdean, Luis Milla, Javi Muñoz eta Mauro Aranbarri zelai erdian, Mestanzak jokatu du eskuinaldetik, ezkerraldetik Liso izan da, eta goian Mario Martin, baina erabat bizirautea zuen xede gaurkoan Getafek. Eta Reala berriz 4-3-3ko sistemarekin, Remiro izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Jon Mikel Aranburu jokatu du eskuinaldetik, ezkerraldetik Sergio Gomezek, Txaleta Txar eta Jon Martin izan dira atzealdearen erdialdean, Carlos Soler, Beñat Turrientes eta Brais Mendez zelai erdian, Turrientes euskarri moduan gaurkoan ere Beasaingo zelai erdiko jokalariaren alde egin du apustua estatu batuetako entrenatzaileak, eta goian eskuinetik Hugo izan da, ezkerretik Guedes eta puntan kapitaina Mikel Oyarzabal, epailea Hernández Maeso izan da, Pulido Santana izan du laguntzaile barrean, oro har partida egoki eraman du, naiz eta behar bada partidaren amaieran apur bate itxusitu denean, zenbait falta adierazi gabe utzi dituen, eta, esan dugu bat eta bi, epika egin du Realak, baina lehen minutuetan kosta egin zaio, Getafek esan dugu, utzune asko zituela, Bordalasen taldeak, eta apur bat bizirautera irten dela gaurko honetan Coliseume futbol zelaira, naiz eta etxean jokatzen zuen, esate baterako ez zuen inor aurrealdeko erreferentzia moduan Bordalasen taldeak, eta partida hasieran defenditzera entregatu dira Getafekoak, eta Reala zuloren bat edo beste bilatzeko esperantza horretan, ez da, baina egia da, partida hasiera horretan kosta egin zaiola, ez Kuok, ez Guedesek, batez ere Gonzalo Guedes ez da agertu, ezkerralde horretan, eskuinaldetik ere takeri kosta zaio, zelai erdian saiatu dira Brais eta Soler, baloiak sakonean sartzen, baina ez dute lortu, baina hala ere 36. minutuan, eta apur bat esan genezake Realarentzat partida trabatuen zegoen unean edo, Braisi baloi bat iritsi zaio, zorte apur batekin, dena esan beharra dago, hor hainbat errebote izan baitira, baina azkenerako Braisi erori zaio, eta Galiziarrak sekulako jaurtik eta egin du area ertzetik, egoina erdialdera eraman da, eta David Soriaren atea bikain gaindituz, Maisuaren gola egin du egia esan Moseko zelai erdiko jokalariak, eta behartzuen, eta Realarentzat funtsezkoa da, Braisek batetik golak sartzea, baina bestetik ere funtzionatzea. Denboraldi hasiera oso kaskarra egin zuen Mosekoak, joan den denboraldia ere ez zuen oso ona egin, batez ere amaiera, eta gerora ere berak aitortu zuen, nola Arabian esate baterako atzera bota ezin zuen eskaintza bai jaso zuela, baina azkenerako taldean geratu zela, kontu 36. minutuan gol ikusgarria sartu du Braisek, eta hortikan aurrera Realarentzat partida erosoa izan dela esan daiteke, azken finean Getafek ezin zuen atzetik irten, eta apur bate goian presionatzen zitzaionean edo,
beste, Realak ere hor lortu du, ez? Nola baitean Getaferi ere baloi ateratze hori oztopatzea eta bigarren zatian gauza asko aldatu beharra zeuzkan Jose Bordalasek partidaren hildoa aldatu nahi bazuen, aldiz Mataratzoren taldea eroso zegoen, iaia duelu eta borroka guztiak irabaziz, bai zelai erdian, goian ere egoki presionatzen, atzealdean erreferentziarik ez izatearekin batera, bai txaleta txarrek eta bai Jon Martinek oroar partida erosoa izan dute, orain artean Kroaziarra dezente kritikatua izan da, gaurkoan nik esango nuke partida ona jokatu duela, ez partida ikusgarria, baina bai partida ona jokatu duela, eta alde horretatik Reala utzi dio, 57. minutuan aldaketa bikoitza egin du Bordalasek, batetik Mestanza kendu du eta bestetik Adrian Liso, eta San Cris eta Juanmi atera ditu, aurrekoan San Cris zelairatu zuen, baina gero berehala zelaitik kendu zuen, eta etxita amaitu zuen Getafeko jokalariak, eta gaurkoan, 57. minutuan atera du. Bai Mestanza eta bai Lisorentzat, Mestanza bai saiatu da, apur bat eskuinalde horretatik min egiten, Lisori egia esan apenas iritsi zaizkio baloiak, azken finean Getafek erasoan bat lehen zatian ez du gauza handik ia ezer egiteko aukerarik izan, Realaren nagusitasuna erabatekoa zen ez baloiarekin bakarrik, baizik eta Getafek baloia hartzen zuenean eta bi pase egiten zituztenean, izan barnekaldetik, izan kanpokaldetik, beti hor Realeko bi jokalari edo gainean bazituzten, eta alde horretatik gaur Pellegrino Mataratzok erakutsi du zer Reala ikustea nahi duen jendeak, hau da Real oldarkor bat presionatzen duena, baloi guztien bila joaten dena, gaurkoan horixe ikusi dugu batez ere lehen zati horretan, eta Realak ere aldaketa bikoitza egin du, Juanmi eta San Crisek egia esan partidaren hildoa aldatu ez, baina gerora Getaferen dinamika bai aldatu dute. Realaren kasuan Brais Mendez eta Guedes kendu ditu, aipatu dugu Braisek gola egin du, baina oro ere oso parte hartzaile izan da jokoan, barnekaldetik behin eta berri saiatu da, presioan ere oso fin ikusi dugu, eta gaurkoan batez ere barnekaldetik jokatzen, partida ona jokatu du, eta Guedesek, apur bat desagertu xeago ibili da, egia da gero 30. minututik aurrera edo izan dituela pare bat jokaldi, hor alboko marran baloi bat hartu eta erdiratzeko beta izan duenean, hor izan ditu jokaldi batzu, baina gaur egia da, ez zela bat ere partida erraza, ez Gonzalo Guedesentzat eta ez Takeku Orentzat, Getafek batez ere bi horietan jarriko zuelako fokua eta jende asko edukiko zutelako gainean, horixe baitzen ziuraski Jose Bordalasek egindako planteamendua, eta horregatik oso deseroso ibili da gaurkoan Guedes, eta euren ordez Barrenetxe eta Susic irten dira, ez dutenak euren egunik onena izan, Luka Susicen sarreran niri behintzat Luka Susic sartu izanak postu nau, iruditzen zait Sergio Franciscok entrenamenduetan eta ikusiko zuen bezala ikusi zuen ez, baina iruditzen zait protagonismo gehiago behar duen jokalaria dela, jarraikortasun gehiago, irteteko zurrumurruak ere hor daude, ikusiko duea irteten denea geratzen den, gertatzen dela Susic jokalari oso ona iruditzen zait, oso baliagarria dela Realarentzat, zelai erdi horretan sekulako indarra du, sekulako gorputza du, baloia gainera gidatzerako garaian eta baloiari ematerako garaian ere badu txispa berezi bat ez, eta alde horretatik iruditzen zait Realean geratu beharko lukela, ikusiko dugu, gaurkoan nik uste jarrera ona izan duela, behar bada gauzak ez zaizkio espero bezala irten, baina ikusi dugu hor Oiartzabalekin batera nola presionatu duen goian, eta Oiartzabalez hitz egin behar dugu, ia sekulako disgustua eman dio gaurkoan Realari Oiartzabalek, izan ere, area ertzean, Diego Ricoren pase eskas bat, Mikel Oiartzabali iritsi eta bere kalitateko, bere mailako jokalari batek sareratu behar zukena, kanpora bota du. Gero beste aukera bat ere izan du, epaileak jokoz kanpokoa eman du, iruditzen zait gero barrak zuzenduko ziokeela hori, izan ere, iruditzen zait Oiartzabalen oina eta Getafeko atzealdekoen oinak altura berdinean daudela, hau da Oiartzabalek ez daukala gorputza tal bat bera ere aurretik, beraz hori gero barrak ikusiko zuen, baina ez denez golean amaitu horre
ez da beste irudirik aterako ziuraski, gero Barrenetxeari ere gora joan zaio, horregatik ere esan dute gaur, Barrenetxeak bai partida, entrega handiarekin jokatu du, gero atzealdean ere taldeak behar izan duenean fin aritu da, beste bat ere atzealdean eta gaurkoan nik uste laudorio guztiak eraman behar dituena takeku izan da, behar bada ez da bere norgehiagokarik distiratsuena izan bere eginkizun nagusian, hau da, jokalariak atzean uzten eta izkin egiten eta horretan ez da behar bada bere norgehiagokarik distiratsuena izan, etzelako errezena ere, baina gero atzealdera lasterka egin behar zuenean, aranbururi estaldura egiten eta oso songi egon da Japoniakoa eta hori ziur Pellegrino Mataratzori gustatu zaiola. Minutuak aurrera joan ala, Realak bi aukera horiek eduki ditu eta Realaren partida 1000 aldiz ikusi dugu, hau da, gehiago izan, aurkaria baino, aukerak ere eduki, aurkariak opariak egin ez baliatu eta gero sufritzen hasi ez, eta gero, bai, da, Getafek behar bada ez, zirkulazio aldetik eta baloia mugitzerako garaian eta ez zituen, horretarako jokalariak noski, baina bai, apur bat Reala atzean sartzen ari zenaren sentsazio eman du ez, Mario Martin kendu eta Jorge Montes atera du, Mario Martinek meritu handia izan du, gaurkoan hor goiko puntan jarri du eta txaleta txar eta Jon Martin bezalakon bi armarioren aurrean aritzea ez da erraza, eta noski ez du behin ere eurak igarotzea lortu logikoa den moduan. Eta Jorge Montes irten da, eta honek beste freskotasun bat edo eman dio Getaferi, Turrientesek ere min hartu du, gaurkoan ere partida ona jokatu du, ez da behar bada lengoan Atletico Madrilen aurka bezain beste nabarmendu, behasaingo zelaierdiko jokalaria, baina oro har esango nuke partida ona jokatu duela, behar bada beste batzu eta baino gutxiago iritsi da erasora, hor Euskarri postu horretan behar bada gehiago nahi izaten du edo seguruago sentitzen da atzerago jarrita Turrientes, baina baloia ateratzerako garaian eta taldearen nolabaiteko erasoak antolatzerako garaian eta ongi ikusi dugu Turrientes. Eta bere ordez Jon Gorrotxate irten da, aurrekoan Atletico Madrilen aurka ez zuen jokatzerik izan zigortuta zegoelako, baina partida jokatu dituen minutuak onak izan dira, Gorrotxate irenak eta batez ere azken minutuetan gero aipatuko dugu. 77. minutuan ere Juan Iglesiasek min hartu du, ordurako jada Getafe pixkanaka protagonismoa handitzen ari zen, zaleak ere gora etorri dira, Reala pixkanaka atzean sartzen eta iraganeko mamuak ez behar bada etorriko zitzaizkion Mataratzoren taldeari. Eta hor Juan Iglesias, atzealdean egia esan Getafe ez da finibili, opari asko gehiei egin ditu, eta noski Juan Iglesiasek horretan ere zerikusia izan du, eta Javi Muñoz ere kendu du, Joselu eta Ismael atera dira, Javi Muñozek logikoki ez, zelaierdian Getaferen joko horretan ez du parte hartzerik izan, ez du sartzerik ere izan, inongo momentutan gainera Javi Muñoz oso zelaierdiko jokalaria da, nahikoa finkatzen dena, eta mugimenduetan eta behar bada ez da jokalari trebena, eta Ismael eta Joselu irten dira, eta biek ala biek apur bat aldatu dituzte gauzak, batez ere Joselu, jokoan sartu baita, eta nola baitean Getafe jokalari fresko horiek atera dituenean Reala atzean sartzea lortu du. 83. minutuan Sergio Gómez eta Carlos Soler kendu ditu Mataratzok, Sergio Gómezek partida ona jokatu du oroar, Carlos Solerrek ere, lehengoan Atletico Madrilen aurka apur bat desagertuta ikusi genuen, gaurkoan esango nuke oso parte hartzaile, Realak behar izan duenean batez ere, eta Marin eta Haien Muñoz irten dira, haienek ez ditu minutu ona jokatu, haienek horre atzealdean zalantza handiekin ikusi dugu, Marinek ere, eta zer gertatzen da, pixkanaka atzeran zoazenean, eta egia esan, Realari sartu dioten gola barregarria izan da, izan ere Luis Milla erdi irristatu egin da, hau da, jokalari batek baloi horri aurre hartu izan balio apur bat hartuko zukeen, defenditzeko ere baloi erraza zen, eta hala ere Juan Mik hartu eta bi jokalari gainditu, eta Remiroren atea zulatu du. Egia esan une horretan zale baten baino gehiagoren etxeak gogor
soinu horrak egingo zituen, baina futbola ez da, 80-0-0an amaitzen, epaileak gehiago luzatu du, logikoki, eta Reala jarraitu du. Eta horixe da, nik uste, Pellegrino Matarazzorekin gaur ikusi den beste gauza da. Realak jarraitu duela, ez du amore eman, ez da hasiatzean baloia ukitzen, minutuak aurrera pasa, ez. Erasora joan da bigarren golaren bila eta aranon, 86. minutuan, Take Kuboren erdiraketa, David Soria matzen bila irten da, horrelaxe esango dugu, ez dakit nora zioa nor David Soria, ez dakit pentsatzen zuen partida amaitu zela edo zer, kontua kontu, Jon Mikel Aramburuk burua sartu eta bat eta bikoa egin du. Garaipen epikoa gaur Pellegrino Matarazzoren taldeak lortu duena, Realak lortu duena, inor gutxik espero zuen Getaferen gol horren ostean gauza positibo ez hitz egiten ariko zirela, baina alaxe gaude, Realak beste garaipen lortu du, 3 puntu eskuratu ditu, eta naiz eta gauzak hobetzeko badituen, une honetan Reala 10. postuan da, Getafe berriz 11. postuan biak ala biak puntutan berdinduta. Beraz, ikusiko dugu, urrengo partida batetik Getafek Valentziaren aurka, jokatu beharko du berriro ere Koliseumen, Realak berriz, Osasunaren aurka jokatuko du asteartean Espainiako kopan final 8etan. Gogoratu beraz, Getafek bat, Realak 2 Koliseumen.